zilatako zentrutan eta baita unibertsitate ezberdinetan burutu den greba, greba erabat arrakastatxoa izan da, eta bueno, ipatu da genuke batez ere, Euskal Herriko Unibertsitate ezberdinetan, gure errekontuen arabera, uneko laroketa mazazpik baino gehiago egitu dela greba, eta beraz, berriz ere, Euskal Ikasleria guztia, zoriontzea. Bueno, gaurko deialdia, hainbat helburu ditu batetik, ministro espainolari esan nahi diogu, ez dugula bere erreformarik onartuko, eta horren harira, ber ministroak eta baita, zela, zein hiri bazik esan nahi diogu, ez ditugula euren erreformak onartzen, Euskal Herriak, Euskal Ikasleriak, ez duela inkostatunako erreformak onartuko, eta horren bidean adierazle dira, gaur Bilbora eta gainontzeko eskualde buruetan batu diren ikasleak. Bestetik, pentsatzen dugu, Euskal Herria ukatutako herri bat dela, eta beraz, ez zaiola aitortzen Euskal Hezkuntza komunitateari, ez zaiola aitortzen hezkuntzaren gainean dukan erabakitzeko eskubidea. Eta hori ere aldarrikatu nahi dugu gaurkoan. Gure hezkuntza politikak Madrilen erabakitzen dira, eta baita Iruña eta Gasteizen, baina Madrilen agindupean, eta bueno, horren harira aldarrikatu nahi dugu batetik, Euskal Herriak bere hezkuntzaren gaineko erabakiak hartzeko eskubide guztia duela, eskubidea aitortzen diogu, eta horren harira, dei egiten dio Euskal Herritarron hori eta baita konkretuki hezkuntza komunitatea ospatzen dugu ikasle, hezitzaile eta familia guztiei, herritar guztiei orokorrean eztabaida bat piztu dadin Euskal Herri